80 puxtarri lortzeko bide hortan, beste 30 puntu ez zaizkizue gaizki etorriko ez da? Beste 30 puntu urrengo txapelarekin, txapel berdea, az dadila bueltaka. Izkidatza, honek zesan nahi du, emango izkizu egula, izki batzuk, letra batzuk desordenatuta, eta zuek letra horiek ordenatu eta hitz batzuk sortu beharko dituzuela. Bale? Bi taldetan banatuta, edo hobeto esan da, hitz horiek bi multzotan banatuko ditugu. Hobeto ulertzeko, Olai Arrueda, ekarri gutuna zala mesedez, Olai Arrueda, da, bera. Hori da, ez Olaia. Bi talde bi multzo hauetan banatuta dauzkazue hitzak. Pertsonaia historikoak batetik euskal mitologiako pertsonaiak. Bestetik. Nekok dio. Orduan, zueko 20 bat puxtarra dituzue, zuek 11, gutxien dituenak aukeratuko du. Txen. Mitologia edo historikoak? Mitologia, historikoak. Historikoa, tu? Anda. Mitologikoa, ez? Historikoa nahi zuen? Mitologikoa, igual izangoa basa. Gorka? Mitologikoa. Zuentzako mitologia. Euskal mitologia, bale? Hau urduan hemen horreko dut beste izango. Euskal mitologia zuentzat. Banan hasiko gara. Ana, zatoz, nerekin mesez. Bale. Hemen txauzkatenak, zuk orain ikusiko dituzu pantailan, izkiak, letrak desordenatuta. Ordenatu eta euskal mitologiako izenak, eman behar izki duzu. Bale? Bueno, bat, lehen da bizki zurea. Ana, zuretzako letrak urako hauek. Iratu ondo, 10 segundu izango dituzu. Vale. Mari. Nor? Mari. Mari. Txo. Mari? Ze Mari? Mari. Botoko Mari! Zuzena! Balio du! Oso moana! Julen! Operazio berbera. Bai. Zuretzako ere izki batzuk dauzkagu, letra batzuk, desordenatuta, eta zuk egin behar duzu mitologia tankera jarri. Bale? Venga. Vale. Basa jaun. Basa jaun! Bueno, esan beharrik ere ez dago, 30 puntu daude jokoan. 6 lagun zaudete, bakoitzak 5 puntu irabaziko ditu. Anak ja 5 irabazi ditu, Julenek beste 5. Txotxe, zure txanda. Beste bat zuretzako. Momentuz, Mari, Basa jaun, urrengoak zer dio. Denak isilik, Txibatzen duenari 5 puntu kenduko dizu. Kartalo. Tartalo, alda. Erantzun zuzena. Tartalo! Zure txanda? Bai? Zer? Gero, a ber, bueltan, berdina. Kejare bat daukazu? Eneko egin bendia? Momentuz ez. A ber, gero. Fikatu egin. A ber, gero. Oso erreixak iruditzen hobezetzi. Zai, ez du bukatu. Ez da bukatu. Beste bat oso erreixa, Eneko, hau ere. Horrengo letra izkizopa. Olentzero. Zein? Olentzero. Olentzero, Juanzak. Olentzero, zuzen, Iñaki. Bost. Kaketa bost, Iñaki. Olentzero ez da izango Mari, ez da izango Basa jaun tartalo ikusi ditugu momentuz. Beste bat Iñakirentzat. Hau dira zure izkiak. Es que increíble. Euskal mitologia. Ja. Euskal mitologia. Zein da? Ez dakigu. Mari ez galtzagorria. Galtzagorri. Lastima. Gorka? A ver. Ea zuretzako txen, Ole. Erakutsi jozu
Enekori zure ahala. Zure gaitasuna, vale? Eta Euskal Herriari ere bai. No, forasa, ya te digo. Zuretzako letrak. Cago en la puta. Hori ez da euskal mitologia. Demora. Gorka? Txo! Galtza verde. Yo qué sé. Aker Beltz! Gorka. Mitologia listo. Orain, pertsonaia historikoak. Ez histerikoak, Historikoak. Alex! Vale, ezaguna dira. Ezagunak eta historikoak ere bai. Pertsonaia historikoak. Alex, lehen da biziko zuretzat. Nelson Mandela. Txot! Lasai. Lehen da bizi ikusi behar dugu erantzuna okerra. Edo zuzena! Nelson Mandela. Ondo, vale. Fenomeno. Hane. Txau, barkatu, donosti. Eneko? Azteko, konparatuko jazu. Mari edo Nelson Mandela. Baina, bueno, jarraitu. Asmatu du baina ez? Bai. Baina, jode, hori beste gauza da. Zuretzako beste personaia historikoa. Hauxe. Xo. Che Guevara. Nor? Che Guevara. Nor? Che Guevara. Berak dio Che Guevara. Vale. Txo, barkatu. Eneko, kexa edo iradokizune Bueno, badagozu. Che Guevara edo Lentzero, bueno, jarraituko egu. A ver. Bai, bat euskal mitologia da, bestea da, persona historikoa. Venga, uxue. Urrengoa. Bide daukate gainera txapela. Che Guevara eta betxan. Hau, jo. Einstein, izena. Albert Einstein. Albert Einstein alda erantzun zuzen. Bai. Bai? Albert Einstein! Osondo. Igor? Txoizate, Igor. Eneko? Konpartuko diazu Basajau edo Albert Einstein. Hombre! Eta gainera hitz truke hori egin da, baina bueno. Jarraitu. Einstein! Zen, personaia historikoa. Igor, beste hau zuretzak. Vale. Uxuek badaki. Igorrek badaki. Denbora. Orain bai, denbora. Igor, ez dakizu. Vale. Frida Kahlo! Karo ez... Serioz, Igor. Te jode. Karo ez da Kahlo. Frida Kahlo. Ados, Marina. Bilatzez maite zaitu. Irrifarre ederrorrekin. Ze molina. Marina, beste personaia historiko bat zuretzako. Hitz bakar batean. Denbora. Nor da? Alkar Torpe. Baina, desordenean daude. Ja. Denbora bukatu da. Nor da? Ezagutzen duzu. Fijo. Hola egiten du. Xup. Egipto. Cleopatra. Eneko? Leno gorkari esaten zenion, orain... Claro, hau ikusita. Zuk asmatzen duzun urrengo personaia historikoa. Vale, a ver. Eneko? Letrak. Xo, motx-motxa da. Sí, claro. Ya está, ni ya está. Bai, zu ya está. Bai, badakizula, venga. Denbora. Iramata! Bai. Iramata alda erantzun zuzena. Matahari! Zeitan. Venga ya, tío. Julen, hau zer da, tío, Matahari! Erantzun zuzena, bueno. Ala ere.
Zuok asmatu ez badute ere, gainontzeko guztiak oso ondo aritu zarete, erantzun zuzen bakoitzeko 5 puntu gehiago markailura. Momentuz, Josemari Iparragirre Institutuak 31 puntu, Herri Amesa ikastolak 36 puntu. 31 eta 36 lagunoketan, horren bestez, bakoaz, urrengo saioan jakingo dugu, Donostia eta Urretxuko lagunek, 12 honen artean egotean lortuko duten edo ez. Hau da, Kuta Utarra High School. Gabon pasa, horrengo arte, aio!